Arratsaldeo, lehenbiziko urte horietan, aipatu behitut, ari ginen nik uste herri bakotxean bat, herri bakotxean 3 edo herrika horrela, ez? Eta orduan euskara klasea zirela, eta horrego gozak ez, edo antolatu zerbait kultura, euskal kulturako zer, eta gero etorri zena zen, eta eragin handia horretan izan zuen, uste euskaltegia, euskaltegien biltzera izan nahi zen, edo bortzirietako euskaltegia sortzea. 80. hamarkadan ez, hor 85 inguruan edo hasi ginen, hemen batzuk pixkat ez zegoen gai baten inguruan, hau da, helduen euskalduntza alfabetetzeaz falta sumatuta euskaltegi bat montatu zen. Lehenengo urtean horitzen ez 150 lagun nola apuntatu ziren. Bai, bazegoela euskaltegia, bazegoen tipitapa, bazegoen irratiak ere, beran segapotu, urte batzuk lehenago izan zen ere Koiskonte irratia lesakan, baziren beste kolektiboak, ikastola munduan ere jendean bizi-bizi zebilen. Gizarte mailan bizitza hori dena bazegoen, kultura elkarteak ere desente mugitzen ziren. Gu orduan berako kultur batzordea antolatzen ari ginen, berako zinegotzikin eta kulturtaldekokin, bai gure txokoakin, eta hor ikusten zen zerbait ere egin behar zela. Orduan, genituen harreman handia euskaltegiko jendiakin, haiekin antolatzen genituen ja akelarreak. Izan zen ja arroaldi kultural bat, eta nire ustez nahiko zera, pixka bat hautsak arrotu zituena, eta jendia hartu zen euskararen egoeraz, eta pixka bat galdera batzuk egiteko eta kezka bat sortzeko baliogarria izan zena. 83an egintzen beran Nafarroa oinez, 88an egintzen lesakan, eta ja bazegoen kezkori zabaltzeko momentua zen, eta bertzei jendiei eskatzeko laguntza edo orduan hasi ginen biltzen. Orduan ikusten zen jendia bazore ilusua, gogoa, Euskaraz alde zerbait egiteko. Ikusten zen ez zegoela deus, zegoen erretulazioak gain, udaletxetan, udaletxeko administrazioan, salidarian ez zegoen deus horretu arte. Kanpora ikusten zituen kartel guziak erdara gutxiak ikusten zen. Gertatzen zen orduan oainik erdara zen beramen behin munduan guzia erdaz mintzatzen zen hola gaztetan eta horretan. Larroita batean egin nuen nik estudio soziologikoa temenez. Eta hango datuak ikaragarriak, bortzerri guzietako 12, 13 urteko butiko neskak. Eta orduan dantuak izugarriak ziren. Errate baterako, beran hitz egin elkarrekin mutikoak bakarrik eguneko 4 egiten zuen elkarrekin solaz euskaraz, adin hortan. Eta neskak eguneko 2. Lesakan, mutikoak eguneko 17 uste duzile bakarrik, eta igantzin ere bai. Eta neskak baino gutxi gotzien, lesakan. Igantzin inorkez, neskan artean. Etxalarren, bai mutiko eta bai neskak eguneko erdaz izien. Elkarrekin, bazakiten gehienek bina. Eta gointzu konparazazu hori gaurko. Eta arantzan ere ordukoz, mutikoak uste dut zirela eguneko euskaraz. Eskaria egun artean eguneko 40 erdaz izien. Euskararen prestigio aldetik eta euskararen erabilera aldetik eta nahiko prestigio eskasa eta norbait zerbait izan nahi bazuen erdara zein behar zuen, ez da? Hori giro orokorra zen nik uste dut hemendik kanpo ere, baina hemen ere nik uste. Beraz, bazegoen ja salsa bat sortua, kezka ikusten zen herria mugitzen ari zela. Behar hori ikusitaz, ikusten zen baziren indarra anitz Euskararen alde jotzen zutena, baina pixko bat
gorpuzten hasi zen ikusi zelakoz behar hori dena, gogo hori dena koordinatzeko behar bat ikusi zelakoz, ez? Eta nik uste hori izan duzela emakundea sortzaren arrazoia edo bilerak egiten hasitzaren arrazoia. Hala zela ez, orduan guk ikusten genuen behar zela profesionaltasun gehiago gai horietan eta behar zela prestigio gehiago eman euskarari eta euskara ikastea. Egitura horren atzetik begiratzen zena zen, gero, dinamismo guzi horri iraunkortasuna ematea. Hortan zegoen nik uste dut erronkarik handiena, iraunkortasuna ematea. Berra da, zituenak ziren, egia da, aipatu duzu hor, Baskoentziaren legea, egia da garraietan, orduan abiatua zela, abiatu berritan, eta horrek ekartzen zituen euskara beraren egoera neurri batean instituzionalizatzearen beharra, eta horrek bide diferenteak eta plano diferenteak zituen, batetik lege orokorrak, duzu, Baskoentziarena bezala, eta gero hurbilagora etorri eta, zati handi batean, igual, beharra udal instituzioen edo udal erakundeen parte hartzearena itzala emateko edo sustengo emateko gizarte mailan jada bazegoen zerana, bazegoen mugimendu guzti horrena, eta zati handi batean, batetik legearen aterkia behartzelako eta baita ere zati handi batean ekonomiaren premiak behartuta ere, nik uste bi alde... Barrenala ziren, komunitateak eta pentsatzen dut horregatik izan zen. Baina, hori, orduan hemen bideo urtez batez ere, egin ziren hainbat bilera, eran ezera eta bilera ederrak ziren, eta gero nani horretaz, sentsazio hori edo impresio hori zetze gustura egiten genituen bilera. Eta bilera horiek hasiera baten uste dut Etxalarko herrikotxean egin genuela lehenbiziko bilera eta oroitzen naiz, bilera ikaragarri ederra izan zela, hango areto nagusia bete-betia zegoen, buelta osoan, eta sektore guztietako jendia. Hau da, irakaskuntza, administrazioa, zerbitzua, herritar, bere aldetik bakotxak eman nahi zuen, zerbait eman nahi zuen ere han agertzen zen, oroitzen naiz monjaz jantzi eta guzti ikusi nitula, eta Ziren hitz egiten milaka jende askorekin, eta debate handiak egon ziren. Lehendabiziko egin genituen kanpaina batzuk, sortu genituen 3 talde, bata irakaskuntza hori zen gehien aurreratuta zegoen eta haiek beren bidea egin zuten, beste arlo bat instituzionala deus egin gabe zegoena, baina nahiko erraza edo garbi zegoena zer egin nahi zen, hau da, euskalduntzia zen behar gauza administrazioan bai langile aldetik eta bai edukien aldetik eta paperen aldetik eta bar. Eta beste bat zerbitzuena nahiko utxik zegoena eta referentzik edo persona konkretuak ere zeudena lan munduan edo zerbitzuen munduan eta hor baita ere sartzen zen euskaltegia ere helduen munduan ari zenez, helduen irakaskuntza bere ez. Bilera horretatikan erabaki zen bortziritako zinegoitzieri dei bat egitea, eure biltzeko eta zerbait ere pentsatzeko, zerbait ere amonkomunatua egiteko, pixko bat euskara garatzeko. Egin zen Etxalartik deialdi bat bortziritako elekto guziei, eta haien artean sortu zen debate bat, pixko bat, nola behar zuen kokatu, instituzio sortu behar ziren, instituzio o figura mankomun ezberdinak, ez? Haien artean, momentu horretan garrantzirik handizkuna zaukan euskara mankomunitateak, nolaz eta zenbait kolektibo nartik, on demanda bat, eta bar. Herriko etxetatik edo joan ziren personak bilera horitara, orainikan ez zuten funtzio, ez dakit nola erran, funtzio administratibo bat ez nola patxere, ziren personak sensibilidadez edo joaten zirenak edo nahi zutelakoz, ez, azken finin. Ez diru bat administratu behar zuten personako zala, orduan konexioa haunitzez arraxiago den, azken finin persona horiek pixko bat bertzen multzo horretikan aterik zirelakoz, ez? Pixko bat kalintzagon multzo horretikan aterik zirelakoz zinegotzi horiek, ez? Horrela, hasi ginen, diagnosia
bakotxak egin zuen, bide batzuk edo irtenbide batzuk edo eman beharreko pausu edo egin beharreko lanak eta ikusi ziren, bateratu zen eta handik atera zen, hori, erakundetze hori beharrezkoa zela. Ustetzen egin behar zela bost herri mailan denak batera zerbait. Gauza politak egiteko, edarragoa gauzako beke egiteko, eta pixkot elkarki lotuta joateko bost hiriak euskara da suntuetan ez. Baina ja, hasi ginean hitz egiten, zer egin behar da? Nork egin behar du? Nork ordaindu behar du? Galdera handiak eta hor ja, guk hasieratik bilatzen genuen behar hori agerian utzi zuen. Hau da, gozen zerbait juridikoa eta ongi antolatua egitera. Bazire kezkak ere, zergatik egiten behar duen erabatian eta mankomunidade bat egitea, ez dakit, batzuk bazute kezka herriak autonomia galduko zula. Pentsatzen zen aurretik, naiz bera eta naiz desakan, ja pentsatzen zen bazagoela instituzionalki, servizioan aldetik, hiritarren gain nahiko servizio, ez? Orduan, handik aurrera pentsatu zen euskera mankomunitatea, prioritarioa zena momentu honetan, izaiten altzela Arantzako udaletxean, eta gero etxelarran kokatzea bertze zenbait mankomunitatea gero ertorriko ziren, guzti gaina zaborrana, ez? Aurretik ja sortua zagoen gizarte sozialekoa. Gizarte sozialekoa ere etzen momentu horretan mankomunitatean figurako. Erabaki zuten zerbait antolatu bertzela eta antolatu zen Bortziritako Euskara Batzordea. Sortu zenean nolabait Bortziritako Euskara Batzorde hori mozio baten bidez edo proposamen baten bidez eraman zen udaletxetara. Eta hor udalek erabaki zuten parte hartzea Euskara Batzorde horretan. Eta horregatik sortu zen partide bat aurrekontuan Euskara Zerbitzuarena Arantzako aurrekontuan eta hortik bideratzen zen dena. Eta hortarako ireiki zen ere kontu korronte bat aparte, eramateko horko gastuak eta diru sarrerak, eta egiten zen edozein gauza, agertzen zen Arantzako udalaren zerbitzua edo dokumentazioa bezala, berak egiten zuelako.